mesa ahoitzeko enpresa batzordeak eta langileak borrokan jarraituko dute konpainiak lantegia izteko hartutako erabakia iraultzeko. Egun hauetan, talde politikoekin eta Nafarroako gobernuarekin bildu gara, gure borrokan implikatzeko. Beren jarreratik, beren esku dagoen guztia egin dezaten nahi dugu, zentzugabekeria hori geldiarazteko. Gu, gure aldetik, gauza bere egiteko prest gaude, eta horregatik, erabaki bidegabe horren aurka mobilitzatzen jarraituko dugu. Erabaki hori eskrupulurik gabeko multinazional baten logika neoliberaleren arabera baino ez da alsaltzen. Eta hasten jarraitu nahi du, gure hondamendiaren kontura bada ere. Aste honetan, hainbat greba egun eta mobilizazio antolatu ditugu. Enpleguari eusteko, aldirrakapenari ahotsa emateko eta gure borrokaren alde egiten jarraitzeko. Gaur, legebiltzarreko lan saioan parte hartu dugu, gure aldarrikapenak eta gure agudioak ganberan landu daitezen. Ez dugu arnasa hartzeko hitzik nahi, ekintzak eskatu dizkiegu etorkizun oparoa bermatzeko eta gure zonaldea langabeziaren eta despopulazioaren aurka borrokatzeko. Guk Siemens Gamesari nahikoa dela esan diogu, eta lantegiaren itxieraren aurka jo dugu.